ongi etorriak guztiei borbor solasaldi zikloaren beste saio batera. Gaurkoan drag mugimenduari erreparatuko diogu Euskal Herrian eta iparraldean eta nazioartean ere urratz, gorputz, dantza, disiplina eta mezu berriak ditugulako gure artean. Eta horretarako gonbidatu berezia daukagu gaurkoan, Albina Estarduz, da bera, kaixo. Kaixo, arratsaldean. Ondo? Ondo, oso ondo dazu? Oso pozik gaude baitzordu hau azurekin partekatuko dugulako, eta jakin minazko baitugu ere, ez pentsa, adibidez. Maravilla. Albina Estarduz, aski ezaguna da, baina jenderentzako eta labur azaltzeko nor da, Albina? Albina Estarduz da Burlatako, Iruñako travestia, eta ez dut asko gehiagorik esateko, baina, hori ni travestia naiz, duela ja urte dexente, eta, lan asko egiten dute Euskal Herriko herri eta leku askotan, showak eskintzen, haibiz, laude honen egon nintzen, pasaden udan, eta, hortaz gain, lan egiten dut ere telebistan, pixka bat ere dragaren mezu hau zabaltzeko, eta, aniztasunari buruz hitz egiteko, eta, lantzeko moduren batean. Hitzaldiak ere ematen ditut, eta, gauza asko egiten ditut, dragaren bitartez. Eta, zure kasuan drag munduan barneratze hori, noiz edo nolatan iritsi zinen, edo nola heldu zenion? Begira, ni beti izaten dut, ni travesti jaio nintzela. Ez dut, travesti jaiotzen garela moduren batean, ez? Ni txikitatik banekien zertxo bai neukala, ez, edo zer gustoko nituela gauza batzuk eta esaten ziaten ez zitzaizkidala gustatu behar, ez? Adibidez takoiak edo ileordeak edo gehien bat txikitan igual showa, panpinekin jolastea dena delako, ez? Eta azkenean hori ez da draga berez, baina bai hor nabaritzen dela, zerbaitekin apurtu nahi izatea, ez? Edo hor neukala. Orduan, bai, ni txikitan jartzen dituen nire amaren takoiak, eta nire aizparen bufanda bat jartzen nuela gona bezala, eta nik showa egiten nion familie. Jartzen genuen Lady Mermelat, eta zer nintzen dantzan eta tal, eta betian gustatu zait, showa eta farandula, ez, edo mundu hau. Egia da, gero, badakizu, ez, nera bezaroa, iristen da, eta izan barzara normatiboa, eta izan barzara maskulinoa, eta heterosexuala, eta dena, ez, eta ordan, karo, ez hile orderik, ez ezer. Baina jasi nintzenean, unibertsitatean, Gasteizen, zenez hiri berria, ja helduan nintzen, jende berria eta dena, eta hori nintzen experimentatzen. Makiajearekin, probatzen, hile orde supermerke bat erosi nuen, eta tal. Eta kontua zenez, nintzen nintzela super aldunduta, ez, hola jantzita edo, eta karo, bazkenean dragak eraman ninduen prozesu bat bizitzera, ez? Non planteatzen nuen nor nintzen. Emakumea naiz, gizona naiz, nor naiz, hau gustuko dut, baina suposatzen dugu emakumeena dela, orduan nor naiz, ez? Azkenan eraman dite nire burua ez bitar bezala definitzera, eta travesti bezala. Travesti bat niretzat da artista bat, eta travestiak egiten duguna da moduren batean genero adierazpenarekin jolastu. Jolasten dugu modu askotan, ez? Beti lotzen dugu draga dela femeninoa eta draga dela takoiak eta ileordea, baina draga izan daiteke ileorderik gabe, takoirik gabe, izan daiteke femeninoagoa, maskulinoagoa, ez da bat, biak izan daiteke nahi dugun bezala, ez? Bibotearekin, batean bizarrarekin, nasketa zoragarriak sortzen ditugu, eta azkenan niretzat da hori, ez? Genero adierazpenarekin jolasten dugun artistak, helburu batekin, ez? Eta helburua niretzat da, gizarteari erakustea sortu ditugun edo sortu dituzten genero rolak ez direla bat ere onuragarriak, inorentzat, eta dela garaia bukatzeko hauekin eta bakoitza nahi duen bezala izateko, ez? Azkenan asko esaten da, ez, travestiak emakumez edo jantzten garela, ez? Baina kontua da, edo galdera da, zer da emakumez jantztea? Zer da emakumeena? Zer da gizonena? Ez? Zergatik itxi behar dugu, adibidez, gona bat emakumeentzat bakarrik. Haude emakume pila, ez dutela inoiz gonari jantzten, eta gizon batzuk bai jantzten dute. Orduan ez, gizartean oraindik ere ideia hauek baldin baditugu, gu lortu nahi dugu,
erakusten nahi dugun bezala jantzi gaitezkela, eta erakusi nahi dugu ere ez dela ridikuloa edo, ez? Askotan igual ikusten dugu travesti bat, eta tal, baina ez du zergatik ala izan behar, osea, ez dugu zergatik ikusten dugu beti zerbait komiko bezala, ez? Komikoa izan daiteke, eta travesti asko umorea egiten dute. Ni saiatzen naiz, baina nizu sogona umorea egiten, baina bueno, saiatzen naiz. Ez, baina orduan, idea hori ere kentzea, ez? Dragara izan daitekeela serioa, draga dela politikoa, draga dela ere hitzaldi bat izatea edo solasaldi bat izatea edo gauza pila dela draga. Igual gehiagir usatu naiz eta galderazak izan zen ja, baina bueno, hori dena kontatzen dizut. Dragaren munduetan, gai horrekin jantzi eta biluzte aldera, zure kasuan aipatu duzu, ez? Travestia, ez gitarra eta drag bezala aitortzen duzula, eta bai, zure burua eta kanpora begira ere bai, zure identitatean nola eragin du guzti horrek? Kontua da, ni dragez kanpo nengoenean lehen, hastiko gizona nintzen, ez? Zakiarekin jaiotzen zara, gizona zara, pontx. Eta, karo, ni nintzen superlotxatia, ez nuen batera hitz egiten, edo tal, edo ze, karo, nintzen, femeninoa, eta hori supergaizki zegoen, eta tal. Dragari esker, ni ikasi dut nola gustatzen zaidan hitz egitea, nola gustatzen zaidan ibiltzea, nola gustatzen zaidan komunikatzea, nola gustatzen zaidan jantztea eta nire burua espresatzea, ez? Moduren batean izan da, ez dakit nola esan, esperimentazio bat, ni bete esaten dut txikitan zer egiten dugu guztiok mozorroekin. Esperimentatu, probatu, gure burua beste leku batzuetan ikusi. Ez? Batean gara printzesa bat, batean gara suhiltzaile bat, batean gara ez dakize. Draga egiten duena da, jolas horrekin, esperimentazio horrekin jarraitu. Ez? Heldu bihurtzen garenean esaten digute, ezin duzu esperimentatu. Zu, emakume zara, hau egin behar duzu, eta baina guzti hauek ezin duzu egin. Zergatik ez? Estetikarekin, zergatik ez dugu gehiago jolasten? Ze garrantzi ematen diogu estetikari, ez da estetikak badauka garrantzi handia. Baina izan behar du garrantzia norberarentzat. Ez, oraindik ere dirudi hau dela mozorro bat edo izkutatzen ari naizela, eta guztiz kontrakoa da, nire burua erakusten. Erakusten nor naizen, nola gustoko dudan jantztea. Badakit ez dela modu konbentzionala esan genezake, baina zergatik ez da konbentzionala. Zergatik normalizatu dugu adibidez traje eta korbata bat. Hori bai dela mozorro bat. Hori bai badagoela norbait ezkutatzen, botere bat, ez, jartzen dute, eta dirudi dela Supermanen kapa, ez, eta botere hori, eta oseke, zergatik ez da boteretsua takoi bat, ile orde bat, edo purpurina, edo arroxa, edo dena delakoa, ez? Osea, ez dakit, azkenean nire uste izan behar da, estetika izan behar da ahalduntzen gaituen zerbait, eta osnarketa hori egin behar da, ez? Zer ahalduntzen gaitu eta zergatik ahalduntzen gaitu honek. Eta mina esatu gaitezke, gai askotan, ez? Jo que sea adibidez burura datorkit depilazioa, ez? Emakumeetan, no? Ze presioa depilatzeko eta ederra izateko, eta zergatik, sentitzen gara ederrak depilatzen garenean, ez? Sentitzen zarete emakumeak ederrak, no? Nondik dator hau dena? Estetikarekin gauza bera. Zergatik ez gara sentitzen ahaldundutak gona batekin adibidez, edo takoiekin, edo ez dakiz zerekin. Ez dakit, hausnarketa bat da, eta uste dut, ni beti izaten dut dragaren helburuetako bat dela jendea animatzea esperimentatzera. Eta ni beti izaten diet aurrei ematen diren hitzaldiak edo helduei, azkenan hau guztiok egin beharreko zerbait da, esperimentatzea garrantzitsua dela, egunero esperimentatzea. Gauza txikiekin, makillajearekin, ilearekin, bitxiekin, arroparekin, probatu behar dugu gehiago, esperimentatu behar dugu gehiago, gure burua beste leku batzuetan ikusi edo, beste modu batzuetan ikusi. Erortzen ari da, ongitzuten da, Gero gerta daiteke, gauza batzuk gustoko ez izatea, eta beste batzuk gustoko izatea. Batean, ez, ileari ze pisua ematen diogu, ez, ilea, eta moztu date gehiegi, eta noseke. Eta batean ikusten badugu gure burua ileri gabe, eta kentzen badugu ilea, eta batean ikuste dugu izango garela, zeitxusia, noseke, edo igual batean sentitzen gara, super ahaldundutak. Igual presioa aukendu dut, ez?
eta ze gustora sentitzen naiz, eta ederra sentitzen naiz. Ez dakit, uste dut, orokorrean, labur bilduz, dragak esperimentatzera eramaten gaituela, eta dela zoragarria, horregatik guztiok egin beharko genuke draga noizbait bizitzan, bai, osea, egun bat hartzea eta, bueno, gure tailerrak eta hortarako dira, ez? Egun bat hartzea eta guztiz, esperimentatzea, probatzea, ez dut esan nahi honekin. Askotan ere, oraindik ere oso bitarrak gara, ez, buruan, eta ulertzen dugu, emakumea bazara, draga egiten duzunean, bibote bat, eta ez dakize. Ez, draga modu askotan egin daiteke. Igual bat batean ikusten dugu, ikusten duzu zure burua, modu super feminizatu batean, ez? Eta eta jartzen duzu, pues Marilyn Monroeren soineko bat, eta igual horrek ere askorak esten dizu, ez? Ez dakit, uste dut, orokor biribilduz, guztiok probatu beharko genuke, bai, draga hola, tal cual, baita gure egunerokotasunean jolasten, experimentatzen, gure burua beste modu batetan ikusteko eta ikasteko. Ezagutzeko gure burua. Nire lagundu dit, nire burua ezagutzen. Eta jakiten nor naiz, nolakoa naiz, nola sentitzen naiz alduta, nola sentitzen naiz ongi, nola gustatzen zait jendeak ni ikustea, nola gustatzen zait jendeak niri hitz egitea, hori dena. Ez dakit, jozu nola gustatzen naizen, ez, gero hau transkribatzeko, baina bueno. Bueno, azken finean, alako esperientziak, alako relatoak, alako referenteak ere oso beharrezkoak dira non eta Euskal Herrian eta euskaraz draga egitea aurren ohikoa ez den eremu hauetan. Zentzu horretan aipatu duzu, ez? Zure haurtzaroko, zure nerabezaroko, eta bueno, zure beste bizifaz edo beste begirada edo beste oinatz edo zapata edo takoi batzuetatik egindako bide horretatik zelako oztopo edo mugak ere topatu dituzun, bai zure buruarekin, bai inguru ezberdinekin, zentzu horretan nor edo nondik edo nola topatu izan dituzu alduntzeko baliagarriak izan zaizkizun erreferente edo helduleku horiek. Begira, nire ustez erreferenteak edonon daude. Askotan esaten dugu erreferenteak, Lady Gaga nintzeta dena, edo, ez dakit nor, edo tal. Baina erreferentea ere da nire ama. Erreferentea ere da, nire herriko florista. Zara emakume bat zoragarria, eta jarretzen zituela lukazo batzuk mestara joateko, eta ni flipatzen nuen txikitan, eta zen, baina nori izan daiteke emakume honek jartzea hilea eta takoiak kolore berezkoak, eta zen fantasia bat emakume hori. Erreferentea izan daiteke niretzat Jogurina Boroba. Nire Jogurina Boroba ezagutu nuean, gainera hemengoa dela, Laudiokoa, dela zoragarria. Jogurina Borobak irakatsi dit pila bat, ez? Eta Jogurina Boroba gainera adibidez irakatsi dit aldarrikatzea draga, berak esaten dugu, esaten digute emakumez janzte garela, baina ni emakume batetaz baino paiazo batetik hurbilago nago. Eta hori da kontua, ez? Paiazoak gara moduren batean. Baina ez dut esan nahi modu txarrean ez da gutxegorik ere. Aldarrikatu behar dugu ere paiazoak. Gertatzen da paiazoekin, ez? Direla, komikoak, eta ze ridikuloa. Paiazo bat zoragarria. Zergatik ez gara gure paiazoak bizitzan, kalean. Gure helburua ere da jendea ondi pasatzea, jendeak ikastea, jendea disfrutatzea. Gure bagara paiazoak. Eta galderatzen hau ez, galderatzen, alduntzea komunitateetik. Eta komunitateak ere lagundu dit ezagutzen hor naizen, ez? Bizigaren gizartea da superbitarra. Superbitarra modu askotan, ez? Joaten zara komunera, hemen, ez, faktoria zoragarria, baina komunera joaten zara, eta dena da, emakumea edo gizona, edo eta hau da emakumeena, eta hau da gizonena, eta beti esaten dizute, eta zu emakumea eta gizona zara, beti da superbitarra, ez? Orduan bapatea ezagutzea jendea, esaten ditzuna, ni ez bitarra naiz. Eta ezagutzen, lehenengo aldiz ezagutu nuenan ez bitarritza, eta zen, zer da ez bitarra, ez? Eta batean dirudi, dituduan zalantza guztiak desagertu zirela, ez? Zeni esan ditut, planteatzen nuen, emakumea naiz, edo nor naiz, ni gaztean nintzenean, edo txikian nintzenean, ze gaztea ba naiz, ni txikian nintzenean, zenen plan, emakume bazara, zakilak endu behar duzu, eta tal. Nola izan daiteke, pertsona batek informazio hori izatea, ez? Eta gizartan ez egotan horbait izaten dintzuna, ez? Izan zaitezke emakumea, eta zakia izan, izan zaitezke ez bitara, izan zaitezke tal, edo. Ni txikitan hau jakin izango banu, ziurrenik beste bizitza bat izango nuke gaur egun. Orduan komunitatea izan da, niri irakatsi didana komunitatea, eta esaten dizuena erreferenteak, kalean, etxean,
eta leku askotan. Interneten ere, noski, nik asko aldarrikatzen dut interneta, ez? Orain beti izaten dute, interneta, eta dirudi dela, infernua, eta nerabeak internetan, eta bai, hau da, arrisku pila internetan, eta irakatsi behar dugu interneta erabiltzen, bai nerabei, baita helduei, baita txikiei, baita mundu guztiari, baina internetak ere eskaini digu espazio zoragarri bat ezagutzeko gu bezalako jendea. Interes berdin dituzten pertsonak, ezagutzeko gu bezala identifikatzen diren pertsonak, eta hori izan da zoragarria, eta hori izan da askatzailea ere. Eta hortik. Akaso orduan, askatzailetzat ditugun edo dituzuen espazioen falta dago, hau da, interneta sare oso zabal bat da, zeinetan edozein identitate, kabida edo ahotsa edo tokia egin dezakeen, tokia egin behar delako mundu honetan oraindik ere nor sentitzeko, nor izateko ez, baina sentitzeko batzutan bai, alduntze horretan pauso bat aurrera egiteko, ere bai. Egia da gero eta espazio gehiago ditugula orokorrean, bai, LGBT pertsonok, disidenteok, baita emakumeek, baita, pertsona askok behar izaten ditugun espazioa, gero eta gehiago ditugu. Egia da oraindik ere, duela gutxi aipatzen nuen nik adibidez elkarrizketa batean, ez? Nola oraindik ere sortzen diren, adibide praktiko bat jarriko dut, baina adibide okurritzen zaidalako, badaude adibide, 11 adibide, ez? Nola oraindik ere sortzen dira, adibidez, zinemaldia, dela zinemari buruzko jaialdi bat, eta gero sortzen diren jaialdi LGBT-ak, ez? Edo zinema LGBT-a, eta dirudi beste espazio bat dela, ez? Dirudi egin behar dela, aparte, edo zinema feminista, eta beste espazio bat, ez? Eta ulertzen ditugu, baritugu espazio ez mistoak, eta baritugu espazioak, gure berdinekoekin gauden, aski izateko noski baietz, baina oraindik ere asko berizten da, eta hau, eta pum, eta nahasten dira. Bai, espazio seguruak behar ditugu, baina helburua izan behar da, leku guztiak izatea gure espazio seguruak, ez? Mundua izatea gure espazio seguruak. Landu ditugu asko espazio seguruak, eta jarraituko dugu espazio seguruak sortzen, noski, baina helburu horrekin. Ez uste uste du, badituzte beren espazioak, eta jazta. Ez. Baitu gure espazioak borrokatu ditugulako, jarraituko dugu borrokatzen, baina jarraituko dugu borrokatzen, travestiok ez bakarri lan egiteko ekainan. Eskotan dirudi ez, arrotasuna, eta emakumei martxoak 8, eta orduan, itzaldiak, eta no seke. Aizu, nik urte osoan zer egin nahi dut dan. Eta hortan jarraituko dugu. Eta helburua, eta espazio seguruena, bai, baditugu espazio seguruak, oraindik ere askoz gehiago sortu behar ditugu, baina helburu horrekin, espazio seguruak guztiak izateko. Posible da hori, espazio bat segurua izatea guztientzako? Zer falta dute espazioek seguruak sentitzeko guztiek? Moduren batean bai, baina ez da egia. Esan nahi duena da, jendeak zentzua izatea, hori da beharrezkoa dena. No? Eski azkenean, esan nahi dut, zer egin behar dugu? Ez dakit, nik ez daukat erantzuna, egia esan. Bai gustatzen zaidala gero eta gehiago ikustea nola sortzen diren, nola esaten dau, esango dut. Adibidez jaietan eraso bat gertatzen denean, protokoloak, ez? Nola sortzen diren protokoloak, eta gustatzen zait ikustea gero eta nola protokoloak gero eta zorrotzagoak diren. Adibidez nire herrian, Burlatan, eraso bat gertatzen bada, pum, ixten dira txosnak, eta bukatu da. Eta jaia bukatzen da. Eta tristea da, hau behar izatea, baina, erakustea arroio, aizue, bukatzen da. Eske ez da, eta ez, ixten dira, bukatzen dira jaiak, eta sakabo. Ulertu behar da, ze kezkagarria den egoera. Ez du balio ja protokolo bat aktibatzea eta tal, ze gertatzen, oraindik ere gertatzen dira. Orduan, espazio segura guztiontzat, nizaila ikusten dut, egia esan, baina saiatuko gara, gutxienez. Adibidez, duela urte batzuk egon ginen Arrasateko gaztetxean, eta zen jaia ez mistoa. Zen emakume eta transibio marikak. Eta izan zen espazio zoragarria. Eta esan ziguten, gu ez gara atean jarriko, esateko nor sartu edo nor ez sartu. Baina argi izan, hau espazio ez mistoa dela.
Eta horrek zer esan nahi du? Ez dugula ezer onartuko. Osea, ezer, inongo erasorik, ez begiradareik, ez da, askotan ere dirudi, erasoak izan daitezkela bakarrik, fisikoak, ala berbalak, ez, eraso bat izan daiteke modu askotan. Eta erasoak jasaten ditugu egunero. Orduan, zorrotzak izan gara, eta aurrera jarraitu eskizak, nik ere nola lortuko ditugu espezie segura guztiontzak, baina segatuko gara. Ardura kolektibizatzea, orduan izan daiteke horretarako gakoetako bat. Begira, bai, eta ardura jartzea ere hezkuntzan, baina ez hezkuntza, haber esaten dudan, bai ardura jarri, hitzaldiak ematea eta hezkuntza aldatzea eta tal, baina ere norberaren, nola esaten da, obligazioa edo, norberak baduen, zuk baduzu ere erantzukizuna, zuk baduzu erantzukizuna informatzeko, ikasteko, aldatzeko, eta gaizki egiten duzunan ere, ikasteko eta onartzeko, baina zure erantzukizuna da. Ezin dugu espero, batean badator pertsona beltz bat, eta azten gara galdezka. Pertsona hori ez da aiztegi bat. Ez da Wikipedia pertsona hori. Pertsona hori igual dago jaia disfrutatzen, eta zu hori zara margatzen. Ulertzen da zen dudana? Norberaren erantzukizuna da ikastea, norberaren erantzukizuna da jaietan ongi portatzea. Ez da super simplea esan nahi dudana. Zen nahi dut, jaia disfrutatzea eta gainontzekoi pakean uztea, ez da intzaila. Horregatik diot, norberaren erantzukizuna hor jarri behar dugula. Nik esaten dut, ni gaur egun jazu eta azalduko 11, pertsona batek ez badaki adibidez zer den feminismoa, ez duelako jakin nahi da. Gaur egun, hor ditugu baliabideak, interneta, hitzaldiak, eta podcastak hau bezalakoak, eta igual, belarretakoarekin ez dut, eta hitzaldiak, eta tailerrak, eta interneta, eta aldizkariak, gaur egun ez badakizu kariño da ez duzulako nahi. Eta hala da. Eta gauza batzuk, exigitu behar ditugula. Exigitu behar dut zu jakitea zer den pertsona azbitar bat, exigitu behar dut jakitea zer den generoa, exigitu behar ditut gauza asko ze, bestela ez goaz aurrera. Bez nahiz egon egunero, naiz ezbitarra, eta ezbitarra da hau, eta hau bestea, eta informatu zu ere, ez? Eta uste dut horre, berez ere norberaren erantzukizuna garrantzitsua dela, eske beharrezkoa da. Hori esparru guztietara eraman da. Drag mugimendua Euskal Herrian da gaurko solazaldiaren aria edo gakoetako bat, zentzu horretan, nola ikusten duzu Euskal estena? Nik ikusten dut superpotentea, superindartsua eta zoragarria. Uste dut Euskal Herriko drag estenan draga egiteko 11 modu ikusten ditugula, eta hori dela zoragarria. Egia da, oraindik ere igual ikusgarritasun gehiena ematen zaiola draga egiteko modu konkretu bati, eta igual draga egiteko beste modu batzuei ez zaiela inbesteko ikusgarritasuna ematen, adibidez drag kinei, edo drag femeninoa egiten ez duten performerrei, adibidez gura datorkit, performance bat, nola da? Andri Jaina adibidez, hemengoa, Arabakoa, Gasteizkoa da, eta berak egiten du, drag bat, androginoagoa, eta tal. Eta, egia da, leku askotan dagoela, baina, igual oraindik ere, beti danik ezagutu den dragari edo pisu gehiago ematen zaiola, ez? Eta, komediari edo delakoari. Hala ere hori, diodana, oso anitza dela, drag egiteko modu super ezberdinak gaudela, eta gaudela, azken urteetan ikusi dugu ez, belaunaldi berri bat, draga betianik egon da Euskal Herrian. Badugu adibidez Jogoina Boroba, edo La Ochoa, edo Las Felini, edo beste pila, baina belaunaldi berri bat gatoz, uste dut azteko ideia berri batzuekin, aldarrikapen berri batzuekin, molde berriekin, eta honekin esan nahi dut, ez garela bakarrik, inoiz gara hau bakarrik izan, baina beti ulertu da gizon, homosexualak, direla, eta neseke, draga edo norki egin dezake, eta hori uste dut erakusten ari garela, emakumeek, gizonek, pertsona ezbitarrek, cis pertsonek, trans pertsonek, gainera, eta lehen esan dudana ez, emakumeek ez dute drag kinak izan behar eta gizonak drag queenak, baizik eta draga da ez, artea, draga da mugimendua, eta bakoitzak egiten du nahi duen bezala, eta gustura sentitzen den bezala.
Eta orduan ikusten duena da hori oso potente gatozela, gero eta espazio gehiago konkistatzen ari garela, igual seguru izan ez diren espazioak, adibidez, ni beti esaten dut, niretzat txosnak ez ditut nire espazioak sentitu, txosnak izan dira niretzat beti super heteroak, super matxiruloak, eta holtzetan ikusten nuenean ni gaztea nintzenean, beti ziren gizonen, rock, taldeak, eta no seke, eta gero eta gehiago bagaude drag artistak espazioa konkistatzen, emakumeak espazioa konkistatzen, eta, joan zait, eta aldarrikatzen, gure espazioa dela ere ez, eta euskal kultura ere gurea dela. Euskal kultura ez dela ja bakarrik, bueno, ez dut izenak izango, baina lau gizon matxiruloena, baizik eta gaude beste artista desente, gauza zoragarriak egiten, eta haure bada euskal kultura, haure euskara da, euskara ere gurea da, ez, azkenean. Eskotan dirudi, ezin dugula gauza batzuk egin, edo moderno egiak garela, eta no seke, no, haure gurea da, osea, guk ere egin dezakegu hau. Ez gu travestiok, baizik eta gu emakumeek, travestiok, eta pertsona askok. Hortik ere atera beharko litzateke euskara ere draga badenaren definizioa eta hori gorpuzten jarraitu. Zentzu horretan edo ari horretik tiraka Euskal Herrian eta euskaraz draga egiten dutenak ere gero ez da gehiago zarete, zorionez. Euskarak ere konkistak eta pauso berriak ematen diardu eremu eta diziplina horietan ere bai, zaretzerik bada? Bai, bada, eta gero eta gehiago gara, eta gero eta lan gehiago egiten dugu elkarrekin, eta hori zoragarria. Adibidez burura datorkit nire herrian burlatan antolatzen dute Maruxak, direla Iruñako travesti talde bat, antolatzen dute Lumak Travesti Fest, dela Euskal Herri mailan egin den lehenengo jaialdi travestia. Eta zoragarria, beltzen gara, gehien bat Nafarroako egia esan, baina, adibidez badugu Gasteiztik Celeste Poliester, Bilbotik ere dator Aurasin, Jogurina gora badator Laudiotik, Gipuzkoatik badatoz Divina Komedia, Xarmaleone, sortzen dugu jaialdi zoragarri bat, non helburua hori da, erakustea Euskal Herriko draga nolakoa den. Oraindik ere ez dagoeneko unean euskalduna, euskaraz, euskalduna, baina euskaraz ez da, baina gutxinak ari gara horre borrokatzen, eta gero eta euskaldunagoa egiten. Hori da gure helburua, erakustea hemengo draga nolakoa den, eta hemen draga egiten da modu askotan, eta egiten da euskaraz, eta hori ere aldarrikatu behar dugu, euskaraz egiten dugula, ze hemengoak gara. Ja ez dugu sexilio, oraindik ere sexilio asko dagoetan da, baina ja ez gara joan behar Madrilera draga egitera. Ni dragan hasi nintzen esatik, eta Madrilen, eta no seke, Madrid da, un criadero de ratas, osea, Madrid da infernoa, dirudi dela, super modernoa eta super askea, eta Madrid ez da bat ere modernoa. Eta askoz politagoa da nire ustez, Madrid nahi duena aurrera, nik ez dut inor kritikatu nahi, baina hemen gelditzea, eta hemen egitea, eta hemengo aldatzen saiatzea, bai dragan eta bai gauza askotan, dantzan, edo musikan, edo tal. Hemen gaude, hemengoak gara, eta hemengoak izaten jarraitu nahi dugu. Eta horretarako euskaraz egingo dugu, hurbildu nahi dugu. Ja, draga ez da, igual telebistan ikusten genuen, eta no seke. No, draga hemen egiten da. Laudion egiten da, burlatan egiten da, kalean egiten da, gure jaietan egiten da. Eta hemengoa denean, hemengo hizkuntzarekin egiten dugu ere, noski baietz. Aurrez kontatzen zen digun, zelan belaunaldi aldaketa bat edo eraldaketa bat ere badatorren, sortzaile berrien partetik, Jogurina Goro bat, hauek esztenaratze bat akaso ireki zuten Euskal Herrian rap mugimenduari lotuta, eta ziurrenik, orain zatozten sortzaile guzti horiek diskursoan eta egoteko eta egiteko moduetan ere beste iturri berriak zabalduko dituzu eta iturri zahar batzuk ere itzi. Ziurrenik zure ustez edo zuri zer gustatuko litzaizuke ustea urrengo belaunaldi bati, ze ate nahiko zenioskioke ireki dragaren munduari edo munduari dragaren alorrean? Uste dut, ireki behar ditugun ateak, irekitzen ari garen ateak direla, azteko. Draga edonork egin dezakela, hau ja askotan esan du, baina errepikatu berriz ere, draga edonork egin dezakela. Guztion zerbait dela, artista baldin bazara draga egin dezakezu. Osea, hala da. Ez da itxi behar bakarrik gizonei, baizik eta edonork egin dezakela draga, uste dut hori dela lehenengo atea.
gero eta gehiagok probatzeko, ez, experimentatzeko, eta, bueno, artista zoragarriak ezagutzeko ere, Euskararena, noski baiet, Euskararena ez du guk atea ireki, beste asko gai bezio guenak ireki dugu atea, eta guk ate hori irekita mantenduko dugu, dituzten hau belaunaldiak sartzeko ere eta ondan jarraitzeko. Eta gero ere, eta hemen kriston meloia irekiko dut, ez dakit ongi dagoen edo ez, baina bueno, draga modu askotan egin daiteke. Eta, badaude drag artista misoginoak. Eta badaude drag artistak egiten dutena umore mota bat misoginoa dela, edo homofoboa dela, edo arrazista dela. Eta ez dugu ezkutatu behar. Ez dugu esango orain drag artista guztiak dira zoragarriak eta aldarrikatzen dute aniztasuna, eta ez dakize. Guztiak ez, badago denetarik guztietan bezala. Eta drag klasikotik, hemen Euskal Herrian igual ezain beste, baina igual Madrilera baztoaz edo ez dakindora baztoaz, ikusten duzu, aizu, txiste misogino pila, edo aizu, komentario batzu, soberan daudela, edo tal. Eta igual, lortu nahi duguna da ere, erakusta draga ez dela hori bakarrik. Draga ez dela bakarrik umore super zarkitu hau, ez? Ai, bakarrik ez dakillak eta no seke, ja, kriston pereza, ez? Osea, ez dakit. Oie, grazia egiten dinari, pues ez dakit aurrera, ez? Baina, ja guztiok ikusi behar dugu, ez? Ai, mikrofona. Ja hau zarkituta gelditu da, ez? Edo igual ja gaur egun beste gauza batzuk erakusi behar ditugu, ez? Edo ja ez da bakarrik hau. Ja guk ere, esan dizuana, ez? Dragak ere badu diskurtsoa, draga politikoa da. Draga politikoa da, eta politikoa denean ere eraldatuz joan behar da. Gizartera moldatuz. Eta ikasiz. Eta uste dut, utzi behar duguna, edo ireki behar ditugunateak, horiek direla, ez? Draga politikoa da. Dragak erantzukizu bat dauka ere. Edozin arte bezala. Eta ez dakit, oso gehi azaldu dudan, baina ulertu den, baina uste dut ere, hau aldarrikatu behar dela, ez? Eta azketan, draga eta aniztasuna eta no seke. Bai, baina ostra badaude, eta ez dugu eskutatu behar, draga egiteko modu batzuk, igual ja zarkituta gelditu direna. Adi muturraren bestaldean kokatu araziko zaitut, jendartearen ikuspegitik zer aldatu beharko litzateke edo futurologia bat eginez gero zer gustatuko litzaizuke ikustea eta bizitzea urte batzuk barru edo gaurdanik, azkenan etorkizuna orainetik egiten denean jendarteak zer egin beharko luke dragera egokitzeko edo gure espazioak edo gure jarduna edo gure transmisio horretan dragari ere toki egiteko. Hasteko ulertu draga zer den. Buruan ditugun ideia asko kendu, no? Ze ni nire hitzaldietan besti galtzen dut, zer da draga, no seke. Eta, jendezko hitzaldi baten ez da saiatzen erantzuten, baina jendezko bakit pentsatzen duela emakumez jantzen diren gizonak, no seke. Edo, ideia horrek horrendik baditugu, orduan ez dut lehenengo pausitzen behar dela, ideia horrek kentzea, ulertzea zer den draga, zer egiten dugun draga artistok eta zergatik egiten dugun, ez? Zein den gure helburua, ulertzea draga berriz ere dio politikoa dela, eta hau ez dela bakarrik hilode bat, no? Kalera ateratzen garenean, debateak irekitzen ari garela, galderak sortzen ditugula, eta hori dela gure helburua, ez? Jendeak ere genero adierazpen molde berriak ikustea, ez? Eta nire galdetzen diatenean adibidez aurrek asko galdetzen dute, zer zara emakumea edo gizona? Hor badugu, ez? Ate bat irekita justo zerbait erakusteko, ez? Eta zergatik bakarrik gizona edo emakumea? Zergatik galdetzen diazu niri hori? Ez? Osa, no? Igual, zu ikusten bat zituzte, ez ditute galdetzen. Edo agian bai, agian bai. Baina, normalean, zerbait ezberdin ikusten dutenean edo galdetzen dute, ez? Eta hori da egin behar duguna. Horren gizarte hasteko ikasi behar du hori. Zer den draga, zergatik egiten dugun, gero, beste gauza asko, esan dudan lehen, ez? Erantzukizunarena eta jakin behar duzue zer den generoa, zer den bitartasuna, ez? Zer den genero bitarra eta gizarta nola den bitarra, ez? Eta zergatik. Eta gero ere, igual ez beste aldarrikapenean, artista garela, ez? Eta gure showetara etortzea, gozatzea, ongi pasatzea, ez? Hori ere lortu nahi dugu, adibidez Laudin egoinenean, eginen herriko plazan, eta jende pila hurbildu zen, eta disfrutatu zuen musikarekin eta ongi pasatzearekin. Azkenean guk ere hori lortu nahi dugu, ez? Draga, aldarrikapena bai,
baina aldarrikapena gu geu gara, gero showetan ere ongi pasatzea nahi dugu eta disfrutatzea eta show bat da. Orduan, hori artista bezala ikusiak izatea, baloratuak izatea, eta kondizio edo honetan ere, ikustea, ez? Azkenean draga oso lan prekarizatua da, gaur egun zelan ez da prekarizatua, ez? Baina, bueno, baina draga ere, eta orduan, hortan ere borroka egin nahi dugu, gure lanbidea ere ulertzeko, eta arte bat dela ulertzeko artista garela. Kultur edo arte programazioetan, dragak galdera tranpa bat egingo dizute. Aukera berdintasuna dauka beste disiplina edo adierazpide batzuekiko? Zaila da horri erantzutea. Egia da gero eta espazio gehiagotan gaudela, egia da ere askotan dela zergatik gaude espazio hontan, ez? Zergatik batean kartel hontan, travesti bat, no? Askotan bagara aniztasunaren txeka. Bai gu, ez dakit pertsona beltz bat, ez, adibidez, nola antolatzen diren hitzaldiak, pertsona beltz bat hitz egitera arrazismoari buruz. Eta jazta. Orduan, zaila da horri erantzutea, egia da ez dugula nahi bakarrik espazio anitzetan egotea, no? Aniztasuna eta hor gaudegu, arrotasuna eta hor gaudegu, edo tal, hori zoragarria da. Gu ere edozin espazioetan egon gara, gu edo ez duzen bakarrik travestiok, ez bakarrik nik ez da gutxegorik ere orokorrean, ez? Baina gero ere ikusi nahi dugu, kontratatzen edo antolatzen dutenek ere hausnarketa hori egin dutela. Ez garela betiko artistak hau eta hau eta hau eta hau eta travestiak. Eta pertsona beltz bakarra, eta listo. Eta honekin ja, ala, badugu dena, aniztasuna. Hor ere, no, bueltatxo bat, behar da. Eta uste dut, beharrezkoa dela. Dio dana, ez bakarrik, zerbait antolatzen dugunean, aniztasuna kontuan hartzea, baina ez bilatzea modu. Edo, igual beharrezkoa da, igual beharrezkoa bada ere jarraituko dugu, baina ez dakit. Uste dut, komplexua dela gaia, eta ez dakidala guztizun gerantzuten, ze hor dago beti inkognita, ez? Gu hemen gaude espazio hontan, eta ez da marabila. Zergatik gaude espazio hontan ere askotan, ez? Bai, bereizi, ez, edo integratu, segun eta baso erdi bete erdi utz, urre sakonak dira horiek ere, hala ere, egia da, azken urteetan pauso nabarmenak eman direla, artistak erdiguneratze bidean hor daukagu jogurina boroba batek egiteko lan guztia, Durango kasokan gaur egun draga presente egotea artista jakin batzuen gorputz eta lanetatik baldin badere ohikoa da eta jendartak ere hala hartzen duela edo herriko jaietan zuen emanaldiak ere bai integratzea ez dela horren berezia edo geroz eta herri gehiagotara iristen ari den autu bat dela azken finean. Eta da marabila hutsa, bera, gure beste ditzen digute asko txosnetatik eskatu zerbait ezberdina. Esaten digute, eske beti izan da gauza bera eta barritu gauza berriak, eta hori da zoragarria ikustea, ez? Nola egindak eskatzen duen zerbait berria, zerbait, mezu berriak, ahots berriak ere, ez? Holtzetan, ahotsak diodanen ez dut esan nahi, mezua eta hitzaldia, no. Txosna batean travesti bat egotea, mezu bat da. Eta igual zait, emakume bat egotea, ze emakumeek ere oraindik borrokan diz egin behar duzue espazio konkretu batzuetara iristeko. Oraindik ere, orduan da, hala ere, hori ikusten duana da interes handia. Interes handia, proiektu berriekiko, interes handia ahots berriekiko, eta hori beti izango da marabila. Ez dakit erantzun duan zure galdera. Bai. Ezentzu hor da, artista bezala zuk ere ibilbide luzea daukazu, beste batzuk bezala, lazer barru beste lan bat, beste proiektu bat emango duzu. Bai. Aditzera zein helbururekin? Begira, leheniz aurkeztuko dut duela gutxetara dut abesti bat, ditzen dela R, bideoklip zoragarri batekin, hane batzen zaituztetik guztera, eta datorren astean, igual ikusten ari direnentzat ja atera da, diska baterako dut, Izar izenarekin, eta helburua da berriz ere, mezuak zabaltzeko
kanal edo bide berri bat, ez, azkenean, hitzaldi batean mezu bat zabaltzen dugu, showetan ere mezu bat zabaltzen dugu, musikaren bidez ere mezu zoragarriak zabaldu daitezke. Ni Jogurin Aboro batik ikasi dugu, Jogurin Aboro bat egiten duen lana da zoragarria, adibidez, bueno, azken urteetan aurrekin, ez, eta niretzat da zoragarria nola musikaren bitartez, ongi pasatzearen bitartez, ez, askotan dirudi mezu bat izan behar dela, serioa eta baina mezua izan daiteke txunda batetik, edo ez dakit nondik, eta, musikatik ere zabaldu nahi dute, ez, mezu hau, eta musikatik, eta diozuna, Durangoko azokan egotetik ere, aldaketa bat, ez, edo mezu bat ere, zabaltzen dugu. Alde batetik daude euskararen, edo, euskal kulturaren estenaren epizentroan dauden plaza, Durangoko azokak kasu, baina gero badaude Orbeko etxea, edo, beste aipatu duzu ez, Arrasatzeko jaialdia, edo Burratan Iruñerrian egiten dena, bestelako espazio batzuetan, balduntzari begira, artista berriak taularatzeko eta probatzeko, eta identitate eta aldarri horiek lau haizetara zabaltzeko, ematen ari den pauso guzti horiek. Amaitzeko eskatuko dizugu, zen mezu utzi nahiko zenieken draga probatzen edo experimentatzen dauden guzti horiei, euren bideak irekitzen jarraitu ditzaten? Lasai hartzeko, hasteko, ze drag munduan artistak garen enean, presio handia daude ez, eta kompetizioa, eta no seke, eta dirudi, arrakasta lortu behar dugula, eta ziren zer da arrakasta, ez? Osea, lasai hartzeko, disfrutatzeko, ikasteko, ze diodan bezala draga ere gure burua ezagutzeko modu bat da. Orduan, espazio seguruak, aipatu ditugun hainbeste, espazio seguruak bilatzeko, ze, askotan dirudi, nik aibez zortan handia izan dut nire etxean, nire familian, eta nahiko ongi hartu dute draga egitea. Izan ditugu hor gauzak egitea, baina nahiko ongi. Baina errealitatea da mundu guztiak ez duela zorte hau. Orduan, bilatzeko espazioak beste travestiokin ere hitz egiteko, ze gu ere saretzen gara eta saiatzen gara ere travesti berriak laguntzen edo gutxienez laguntza eskaintzen, ez? Igual espazio seguru hori sortzeko edo edo aholkuak emateko edo delakoa. Eta nortasuna garatzea hasteko zu zeu izateko eta jarraitzeko holtza batean mezu zoragarriak zabaltzeko. Ze drag artista bakoitzak mezu zoragarri bat dauka, artista guztiek bezala, ez? Dugu mezu bat, bilatzea zein den zure mezua, zergatik egin nahi duzu hau eta zer kontatu nahi duzu munduari, zertan inspiratu nahi duzu mundua. Eta, pixkatxo bat hori. Mezu horrekin geratzen gara, ez dakit, solazaldira gerturatu zareten partetik zerbait galdetu nahiko zenuketen. Galdera asko bota ditugu airean, erantzun batzuk ere bai, eta ongi azaldu dut dena, ongi lertu da, zer ongi. Baina jendeak ere oso ondo ulertzen duena azalduta kontatutako guztia, jakitea eta aipatzea ere, Borbor podcastak ekoitziko direla datozen egunetan, sareetan egongo direla entzungai solazaldi horiek, eta, Borbor liburuzkan ere bai, elkarrizketa idatzian, etorkizunean edo orainean, bakoitzak bere espaziotik dragaren eta bestelako feminismoaren hainbat iturriatik edaten jarraitu dezan. Eskerrik asko Albina gurean izateagatik eta hurrengora arte. Zuei mila esker gonbidatzeagatik eta espazio zoragarri hau sortzeagatik. Zer duen ezagutzen eta izan da, marabila hutsa. Esan da.